berez, hor ni ez nator udaletxetik, baizik eta kooperatiba txikitxo bat osatu genuen orain dela 3 urte, eta orain dela 2 urte, efizientzia energetikoarekin harremana zeukan proiektu baten lizitazioa irabazi genuen, eta horrekin batera, esperientzia hau pizkat gertutik ikusteko aukera izan dugu, eta orain labur biltzen saiatuko naiz. Azparrena, igual norbaitek ez du jakingo, Arabako iparreki aldean dago kokatuta, Araia da herrigunerik nagusiena, eta naiz asko luzatuko, orduan, herrigune nagusi bezala, hainbat eraikin ezberdin, aipatu diren kasuan moduan, hainbat eraikin ezberdin zeuden, energia koste batekin, eta hauen ikerketa eta garatu zen. Biomasarekin hasi aurretik, eraikin hau polikiroldegian biomasaren proiektua baino lehen geotermia jarri zen. Gaur ez naiz asko sartuko horretan, baina informazio gehiago nahi izan ez gero, nirekin harremanetan jarri altzarete, eta saiatuko gara, nik momentu honetan ez daukat informazio gehiagi geotermiari buruz, eta horregatikan erabakit ez gehiagi ezakontzea, baina hor dago eta ingurune berdinean kokatuta dago. Honekin batera, hainbat eraikin publiko ezberdin, zeuden ingurune Araia herriko inguru berean kokatuta, eta hauen azterketa burutu egin zen. Alde batetik ikastola, edo eskola publikoa, igual eraikinik handiena eta garrantzitsuena, beste batetik kulturretxea, eta azkenik osasunetxea, igual etxe partikular baten antxik handiena daukana, eta kulturretxea berriz, eraikin, ertaineko eraikina dela esan genezake. Orduan, nola zein zen egoera, hasierako egoera. Hiru eraikin hauek, bakoitzak galdara individual bat zeukan, eta gaz naturalaren bitartez funtzionatzen zuten. Estimatua izan zen kontsumoa, eurotan zuzenean ikusi dezakezue, 22.000 euro urtero. Ez da, Ibarredo bezalako herrietan dagoen gasto erraldoi hori, baina, bazen eta honi buelta ematea baloratu egin zen. Orduan, nola hasi zen edo, lehenengo urratsa, hemen aipatuen moduan, materia prima da, nondik lortu dezakegun edo zer egin genezaken. Orduan, pizkate, aztertu ziren, Azparrenan eta Araia herriko mendi publikoak. Araban sortez, mendi publiko asko dago, eta Azparrenak berez, hainbat mendi publikotan dauka jabetza edo parte, alde batetik Araiako bertoko herriko mendia dena, Aiondo Kukuma Iturriotz mendia dena, gero beste alde batetikan, partzuelgo antzeko bat dauka, udalerri moduan, ondoko udalerriarekin batera, partzuelgo moduko jabetza dutelarik, eta horretaz gain, beste partzuelgo handiak, Entxeako partzuelgoa edo Gipuzkoako eta Arabako partzuelgo nagusia, hor zeuden, eta bazirudien egurra lortzeko aukerak zeudela. Orduan, zuzenean, antolamendu planera joan ziren bere garaian, Basarteak 2010ean mendi antolamendu plana garatu zuen, eta 10 urtetako epean zehar planifikazio bat aurkeztu zuen mozketa ezberdinak egiteko. Horrek, era batean edo bestean ziurtatzen zuen egur nahikoa egongo zela pizkat era jasangarrian kudeatuta gure basoetatik egur hori ateraz, eta datuak mai gainean izan da, egurra edo materia prima zegoen. Eta gero beste aldetik, egin beharreko inbertsioa eta instalatu beharreko infrastrukturak edo aztertu egin zuen, lan hau ebek egin zuen, eta hasierako inbertsioa baloratu zuen, pizkat amortizazioa ere nola inbertsio hori guztia bueltan etorri daitekeen baloratu egin zuen, eta proposamen bat egin zuen udaletxeari, eta udaletxeak onartu zuen. Proposamenean
ba, efizientzia energetiko hori saiatu ziren ba, pizkatu hobetzen, eta zeuden hiru galdarak, galdara batengatik aldatu zuten, eta district heatinga proposatu zuten, horrela garatu da azkenean. Eta bueno, pizkat, hasierako zenbaki batzuekin ikusten genuen, hau, orain errealitaterekin esan dezaket igual obera egin duela, baina ba, bueno, urtero 115 tona gutxi gora bera erreko zirela aurre ikusten zen, pasan urtean erre genituen 80 gutxi gora bera, eta bueno, ba, tonaren prezioa siloan jarrita ba, 80-90 eurokoa da, ba, pizkat, lehen ez dakit zenbakia gogoratzen duzuen, ba, 22.000 eurotik 10.000 eurora jaisten zen urteroko faktura, eta orduan ba, proposamena da ba, aurrezpen horrekin aurre egitea inbertsioari. Ba, pizkat laguntzak ere jorratu ditugu, baina ba, pizkat subentzioetatik alde egiteko, eta bueno, hau baliagarri baldin bada, ba, ba, bere kauz izan dadin. Orduan horrela egin zuten, energia berriztagarrien alde apostu egin zuten, eta era igual pizet berezian, ze, konbenio moduko bat sinatu zuten udaletxearen eta udalak daukan enpresa publiko baten artean, Central Hidroelektrika San Pedro Daraia dena delakoa. Alde batetik, enpresa publikoak egin duena izan da inbertsioa, eta gaur egun udaletxeari beroa saltzen dio eraikinetan. Eta bestetik, Asparrenaren o, udaletxearen udalaren konpromisoa izan zen, ba, espala ziurtatzea eta abastezimendu edo abastezimendu hori pues ziurtatzea. Proiektua garatu zen, lantek giroak garatu zuen proiektu, eta bueno, martxan jarri genuen. Zan, martxan dagoelarik, pizket hola lau itxetan zein izan diren pausuak. Lehenengo pausua mendira joatea da, bos, mendian pizkat lehen aipatu dudana, antolamendu planak oso erraminta baliagarria dira, bai jakiteko mendiak ze posibilitatea daukan, eta baita ere askotan plazo administratibo hauek ba, apizkat arintzeko. Ze bueno, ba, aldundiari baimen askatu behar zaio, bo, prozedura, korapilotxua da, eta bueno, apizkat honi esker, plazo hauek arindu egiten dira. Kontuan hartu behar dugu ere, ba, pizkat aurreikusi behar dela, ba, aurten ja ari gara 2017-2018 urtean erreko dugun mosketaren plana egiten, eta bueno, ba, pizkat hori koniferak edo pinuak mosten ditugulako, baina bueno, egunen batean osto zabalak ere mostuko bagenitu, ba, pizkat, oraindik ere aurreikuspen hori handiago izan behar da. Eta, bueno, hau ere komentatu egin dute, egurra lortzeko era, lotea markatu egiten da, eta lotea saldu, eta etortzen den maderistari, ba, egur parterik mena edo, erosi egiten zaio. Eta, ba, bertan usten du, ba, hor ikusi dezakezue, ez da oso ongi ikusten, baina, bueno, ba, maderan largo usten du, ba, parke de maderan edo dena delakoan. Gure kasuan orokor iaia beti maderista berak egin du txikitze lana, osea maderistak ba, basoan lanak amaitu ostean, ba holako kamioi erraldoi bat ekartzen du, eta ba hau ez dakit ikusiko den, bueno, bideoa ez da ikusten, baina bueno, ez da beharrezkoa. Eta ba, egurra txikitzen du. Aipatua izan da ere, gure kasuan, guk ez dugu tamainarekin arazo handiegirik izan, orokorrean beti Astilla Forestal izan delako, baina bai zetasuna kontrolatzen dugula, eta bueno, urte bateren ostean, eta nik da bigarren urtea izten ari gara, ikusi ezakegu, ba, hor grafikan ikusten da, humedad equilibrio adibidez, hau Araiako datuak dira, Asparrenerako datuak dira, baina, bueno, ikusten du, epale, hor ikusi ezakezue, ba, humedad equilibrio, normalean, guk espala estalita daukagu, baina, bueno, ez da
ez dauka hormarik, ez ezer, al aire libre dago, esan genezaken moduan. Eta, bueno, ikusi dugu, humedad equilibrio honek variozio txikia daukala, hogeita marrera hurbiltzen dela eta guretzat eperik okerrenak dira ba, negua maiera, udaberri hasiera, hor dago espalaren ezetasunik gogorrena, ba, klimak ere eragina dauk, hau beti kontuan hartuta, espalatu eta ezetasun hau pues pizkat ekilibratzen den bitartean, ze hasieran bazuk aipatutakoa, ba igual bilabetetan zehar ezetasuna handiagoa da. Hau balor recién astillado, ba ikusten dugu lehor espalatu genuen, baina bueno, normala baino berago dago. Eta bueno, unerik egokiena uztaila, abuztua, iraia dira, ez dute zertarako balio, orduan, baina bai margen honen barruan mugitzen gara. 30-etik gora igoko balitz, geldituko genuke karga eta bueno, ikusiko genuke ba astilla kanpotik erosi edo olako zeozer egin, baina bueno, kontrola daramagu eta gutxi gora bera dirudi ez dauka itxura txarra. Argazki bat, ba, buelta eman ostean, urrengo goizean edo hurbildu nintzen neurketak egitera, eta zirudien dena zutan zegoela. Eta ezetasuna zen, airera joaten edo. Gure kasuan egiten duguna da, pala handi bat dator, eta montoi horiei buelta ematen di. Alde batetik bestera mugitzen ditu, eta hori da gure lehortzeko teknika. Ja, pizkete, prozesu, silor arte prozesu guzti hau amaitzeko, ba egiten duguna, espala hori, kargaderotik, silora eraman. Siloa konbentzituen 40 metro kubiko, baina bueno, gaur egun ari gara 30 utiletan edo, ze hormetan ez dakit beste tokitan arazo berdina izan ote duzuten, baina bueno, hormetan espala gelditzen da, eta bueno, ez dugu kapasitate hori lortzen. Pizkat, labur bilduz, neguan 22 tonelada gutxi gora bera, 20-25 tonelada erretzen ditugu hilabetero, bi karga egiten ditugu hilabetean, eta udaberrian ba, gutxi gora bera 10-15 tonelada, udaberri eta udazkenean 10-15 tonelada hilabetero. Galdara, ba, besterik gabe eta zuek ikusteko, ba, aipatutako hiru eraikinak. Kulturetxea, ikastola eta osasunetxea, eta bueno, galdara hemen kokatuta dago eta district heating baten bitartez, ba, beroa, ur beroa eraikin guztietara erabateta. Hau da daukagun siloa eta hemen dago galdara sartuta, galdara austriarra da, pues naiz asko sartuko horretan. Abantaiak ere suposatzen ditut jada komentatuak izan direla, hori balantze neutro, nik oso garrantzizkoa ikusi dut lehen egin duzuen zehaztapen hori, balantze neutro CO2-ari buruz ere esaten zaionean, nik beti diot, ba, azparrenaren kasuan duen zuaizti edo basoarekin bai balantze neutro eta ziurrentzat azparrenak oraindik izango luke ba CO2 hori fijazion de CO2 saltzeko, baina bueno, lupas begiratu behar den zeo zer dela ere ikusten dugu. Honekin batera eta bueno, hemen gaudela aprobetxatuz, jo, gure aukera araban handia da, baina hemen Bizkaien entzunak izan ditugu planteamenduak, ba, turno forestal, igual lehenengo gerre jakengo, baina turno forestal, 16 urtetako turnoak egitea, eta horrekin biomasari gu ez dugu hori ikusten, gure apostua beste batera, nik ez dut uste hori, ba, igual kultibo energetiko esan zaio, eta igual beste tokitan baliagarria da, baina bueno, gure kasuan guk uste dugu basotik irten behar dela hau, eta basoa ekosistema bezala ikusten dugu, eta bueno, puntualitate moduan edo. Ez nahi gehiago sartuko honetan, ez abantaiak ere ba, jakingo dituzue, baina bueno, emisioak ere badaude. Eta bai, valoración de la experiencia honen barruan, bueno, generación de empleo, activación del monte hori guztiok dakizue,
Baina bai bi gauza, horra aipatzen du nuevo procedimiento de obtención de energía. Honekin esan nahi duguna da, joan ikuste orain arte gasa oso erraza zen, botoi bat ematen zioten eta ja dena martxan zegoen. Honek kriston lana daukatzean, azalduan moduan, basotik galdarar arte, hainbat pausu eman behar dira, eta pausu guzti horiek oso garrantzian dia dute, eta gainera, ez gaude ohituta adibidez gasa bakarrik analtzen zentuboen bitartez. Biomasa bi hilabetean bi alditan koordinatu behar ditugu herriko nekazaria, traktorearekin datorrena, alguazilak, eta bueno, teknikariak pizkat jakiteko udaletxeak ze martxa dara magun. Horrek adibidez lana suposatzen du, orain arte ez zegoen lan bat edo errastasun handiagoz egiten zen lan bat. Eta horrekin batera, nuevo procedimiento horrekin batera, fase guztiek duten garrantzia ere azpimarratu nahiko nuke, adibidez, siloa, kriston euritea dagoen egun batean betetzen baldin bagu, hezetasunak nabaritu egiten du, eta gure irakurketak siloaren sarreran eta parke de madera edo parke horien artean nabaritu egiten da ezberdintasuna. Hau igual, udazkenean ez dauka garrantzirik, ze espalaren ezetasuna hogeiaren inguruan dago, eta bueno, igo daiteke, estimatugu 125ra. Ari gara, 10 minutuko ibilbidean hori gertatzen da, 10 minutuko oso hurbil dago toki bat bestetik. Karo, hau udaberrian gertatuko balitz, ba igual arazo bat izan daiteke, eta nahiz eta biltegian espala egoki, ezetasun egokia izan, ba gero silora heldu daiteke, ba balio gabe edo, ba ezetasun handiegiarekin. Orduan, bai alde batetik prozedimendu berria dela eta ez dela erreza, eta bai bestetik, fase guztiek garrantzia daukatela. Eta honekin pizkat, honetan ez nahi sartuko, bai, aipatu nahiko nuke bakit beroaren kontua dela, baina, bueno, gu hemen izatearen arrazoia ere, hemen dago, Azparrenak bi proiektu, Europa mailan bi ikerkuntza proiektutan parte hartu du. Ipos dena delako hau, honek aztertu zuen kogenerazioa biomasa galdaran, osea galdara berarekin energia, elektrizitatea lortzeko aukera omen zegoen edo ez. Proiektuaren emaitzak oso interesgarriak izan dira, proiektua orain dela urte bat amaitu zen, eta bueno, hor usten dut ere nahi duenak galde dezala. Eta gaur egun Orbit proiektuarekin gaude, eta nik uste hau udal mailan edo nik uste garrantzizkoa izan daitekela, justo orain proiektuaren muinoan gaude, urte terdi gelditzen zaigu, eta ari garena, kontu honetan, ari gara, udaletxea ikertzen ari gara, baina udaletxearen berogailuak edo argiak edo ikertu ordez, jendearen jokabidea ari gara ikertzen. Orduan, lau hitzetan, eraikina deskribatu genuen, bai arkitektonikoki, bai erabiltze ordenagailuak, inprimagailuak, patatin patatan, berogailuak, dena deskribatu genuen. Eraikinean bertan gertatzen ziren prozedura guztiak ere modelizatu ditugu, herritar baten bat eskakizunen bat betetzen baldin badu eta udaletxean aurkisten baldin badu, edo pleno batean zehozer onartzen baldin bada, ze prozedura hori guztia modelizatu dugu matematikoki, eta sentsore batzuk instalatu ditugu informazio horrekin, datuak, energia kontsumoaren datuak, bai beroa eta bai elektrizitatea neurtzeko. Eta momentu honetan hasiko gara bigarren fasean, eta fase horretan egingo dena da joko, aplikazio, e-mail eta gaur egungo teknologien bitartez aukeratutako 5 langileekin lan egingo dugu, enpresa ezberdinak daude eta jasotako datuak eurei era ulergarri batean helaraziko dizkiegu gomendioekin.
Eta ideia da, ba, ez dakit, hau oraindik ikertzen gabiltza, baina nik suposatzen dut, egun argitxua baldin badago, ba, esango dutela, argi nahikoa dago, itxali argia, edo, temperatura egokia baldin bago, ze jarri ditugu erosotasun sentsore batzuk, ba, temperatura egokia baldin bago, ba, gomendioak agertuko dira, ba, berogailua jaisteko, ez dakit zer, interesgarri ikuste dut, batez ere, jendearen jarreran eta jendearen portaeran jartzen duelako arreta edo, eta bueno, horretan ari gara pizkatxo bat, esan beharko genuke ere udaletxearen barruan, eta bigarren biomasa instalazio bat ari direla orain baloratzen, eta bueno, pizket guzti honek hildo berean doala. Eta bueno, besterik gabe, esker.